Hirugarren atalean hitz egingo dugu zera afiliazioa alta bajak eta kotizazioari buruz. Bale, nortzuk gara gizarte segurantzan onuradunak, bale? Horren onura jasotzen ditugunak. Beste pertsona baito beste lan egiten dugunok eta haien zenideak, bale? Seme-alabak, hor barne. Funtzionariok, langile autonomoak, etxeko langileak eta ikasleak. Baina, ze baldintza bete behar ditugu horren onurak izateko. Afiliaturik egon behar gara gizarte segurantzan, altan emon behar gara, gerta daiteke afiliaturik egon, baina zera altan ez gaude, zera langabezian gaudelako, eta kotizatu behar dugu, eta kotizazio horiek, depende zein den nahi dugun prestazioa, horrelako prestazio mota jasoko dugun. Nolako da afiliazioa? Bakarra eta derrigorrezkoa da. Nork kudeatzen du hori, nork betetzen du, nork bideratzen du, zu langilea baldin bazara, lanerako hartu zaituen enplegatzailea. Pertsona hori izango da, zera horiek betekizun hori betetzen duna. Berak egingo dizu afiliazioa. Horrek emango dizu zenbaki bat. Zenbaki hori betirako izango da, eta zenbaki berbera izango duzu, gizarte segurantzan. Gero egon zaitezke alta edo baja, lanean baldin bazaude, altan egongo zara. Lana amaitzen denean, bajan egongo zara. Baina zugarretuko duzu zenbaki horrekin beti. Kotizazioa. Zer da kotizazioa? Hori da, zera horiek, zure soldatarik, estatuari doan diru kopurua. Nork kudeatzen du hori, nork egiten du dirua, enpresaburua. Non isladatzen da hori, zure nominan, fijatu nominan, hor agertuko da, zein den zuk ordaindutako kuota. Eta badago dokumentu pare bat, TC bat eta TC bi, horiek adierazten dutena. Zergatik da garrantzitsua kotizazioa? Oso garrantzitsua da, langileek jasotzeko prestazioa horren arabera doa. Gero eta gehiago kotizatu baduzu, bai denbora, bai dirutzan, hainbat eskubide izango duzu. Eta beste aldetik, horrek, guztiok kotizatzen dugun diru horrek laguntzen duelako gizarte segurantzari finanziatzen. Nondik ateratzen du estatuak dirua lehen esan dugun bezala, egon adi importantea, superimportantea, herrialde garatuetan, eta diru pila balio du, Orduan, nondik datorkion dirua? Enpresak eta langile jarritako kotizazio horiek direlata. Beste zati importantean izango da estatuak, Estatuak bere presupuestoetatik ematen duen dirua. Hori dira batez ere. Bukatzen dugu puntua honek.